Ongi etorriak txoriene sasoi honean saiora. Bueno, kaixo zigor lehenengo eta behin. Arratsaldeon Jaione. Bidaiatzeko prest? Beti. Bale, hori denoi gustatzen zaigu. Garrantzitsua. Gaur ekialdera bidaiatuko dugu eta ez nola nahiko bidaia, bueno, tripa ongi berotzeko olako errezeta bat prestatuko dugu. Sasoikoa. Sasoikoa. Tokatzen dana. Eta? Eta zergatik berotuko digun horrela tripa? Bueno, lehenengo eta behin espezia ugari dituelako eta tartean txile edo olako pipermin gorri bat. Zein errezeta prestatuko du? Dal tatka edo dal tarka? Ja, galdunez. Bueno, ez galdu, lasai. Hasi gara. Bai, esan. Denok ulertzeko modun izango litzekena da dilista edo lenteja zopa bat, baina daltatka izen originalak jatorriz, indiz, beste zentzu bat luzeago edo zabalagoa du. Dal hitzak esan nahi du zuritutako lekalea. Izan lenteja edo dilista, izan garbantzo edo txitsirioa, izan honako hilarra berdin dio, lekale bat zurituta esan nahi du. Eta tatka edo tarkak esan nahi duna da aurrez txigortutako espeziak. Orduan, bi hauek nasiten dio. Orduan, lenteja zopa oso soil gelditzen da, oso motz. Orduan, utziko deu bere jatorrizko izen hori. Baina, jarri alde genion zuritutako dilista sopa frigitutako espeziakin? Bueno, Itzulita holango zerbait izango zen? Bada, ez, hor erderaz esaldi bat, la ley del mínimo esfuerzo. Bai. Dal tarka eta listo. Baina, ni dalanenekin zen, Bai. banekien dalak direla azkenean indiako, bueno, gastronomiako ezaugarrietako bat, eta dala enekin hori, zuritua zala, izan bazala? Bai, lekale bat zuritutakoa. Orduan, tipiko olako plateratan gutxienez 3 lekalen hasten ditue, edo bestela bakarra, gu bakarrakin ningo dugu. Eta hemen ikusten duzen bezala, 300 gramo ditu. Hor ikusiko duzue gero amaieran edo errezetaren osagaietan 200 gramo daudela. Baina gaur loli gomidatu du gurera. Orduan 100 gramo gehiago sartu dizkiot. Oso ondo. Eta loli, jakingo duzue batzu, beste batzuk oraindik edo, orain hurbildu bazarete txoriene saiora, gure baratze zaina eta lore zaina da bera, loli. Eta egia esan, zeozerekin txunditzen gaitu beti, eta gaur ere zeozerekin ilustratuko gaitu. Beraz. Segur, beriz. Azalpena, hemen nola izango den daltarka edo daltalkaren prozedura. Zeingo den lehenengo eta behin honako lenteja zuritutako hauek garbitu uretan. Bai. Jarriko ditu gutxi gora bera 100 gramoko 250 mililitro ur. Gutxi gora bera pixka geixo ere onartuko luke. Eta jarriko dugu egosten kurkumak goiaratxo batekin. Vale. Jarraian zeingo deu, han ohikoa da goiararekin ez baina olako txapati moduko edo opil moduko batzuekin jatea. Orduan gukingo deu superrazkarra, ze olakoak ere fermentazioa behar izaten du, eta bitu, lanak erriste aldea ingo deu, esaten dena, Express. La ley del mínimo esfuerzo. Vale, hola entorri gara. Lan gutxitenko goke. Zer daukegu hemen? Han oso ohikoa den txitsiro da garbantzu irina. Hemen daukeguna da edalontzitxo bat. Hau loditzeko edo korapilatzeko daukegu txia. Etxean baldin badituzue txia azik, hau erabiltzeko modu bada. Orduan, izango litzeke laurdena, tamaina honen laurdena. Eta jarriko du, olako katilutxo ureakin beratzen. Honek zan nahi du aktibatu. Txia aktibatu. Eta ikusten duzuen bezala, bikoiztu eta hirukoizture egiten du bere volumena. Neurri berdinean da, Laurdena, Laurdena. Honi deituko diogu bikarbonatoa eta perrexila. Onartu dezak ere bai baratxuria, baina nola hemen sartuko dizkegunan beste espezia, ikusten neutra utzitan nahiago, edo nahikoa dela. Bale, nahi sartuko nire. Orduan, tatka edo tarkarea ingo deu jarraian. Hortarako aurrez txigortzeko edo olako frigitzeko, honako espeziak ditu alde batetik. Baratxuria, pipermina eta jengibrea. Beraiek ibiltzen due kurri ostoak, ñame edo olako zegatetik dator, ez da nasketa. Baina, ez dut lortu. Orduan, ordezkatzeko erramue. Erramue, besterik gabe. Bai. Hemen zer daukegun ziape edo mostaza aziak. Kumino aziak.
eta hauek txigortzen jarrikotu, beste hauek gehituko dizkiogu, eta ben 3 minutu dauzkienen tipulatxak edo tipula bat zuritu, txikitu gehitu ingo diogu, tomatea ere gehituko diogu, eta hemen da hona da garam masala. Hori bai da nahasketa bat. Behin, hau inda daukegunen, erregosita, botako diogu lenteja zopari, eta amaieran botako diogu gurina eta zilantro pixkat edo martorri pixkat. Bai? Bueno, agroso modo hau izan da, baina guain ikusiko duzu poliki-poliki nola den. Eta jango ogi horrekin, goiarakin barik sopa? Bai, hori da, hau ikusiko duzu nola den nahasketa bat, ozkaiun pixkat gorde eta gero zartagin itxada 2 minutun. Lantalotxo batzuk, gero? Bai, dida, orduan. Ni asingo naiz, eta zuk nahi badezu, baizketa gaiak atera eta jorratu. Kasu honetan hori, esan bezala, Indiara goaz, eta Txina ondoren munduko bigarren herrialde populatuena, Jaione? Batzuk bizi die Indian. Sail bat. Bai. Gero, herrialde moduan, munduko 7. handiena da, baina jende asko bizi da bertan, eta 28 estatu ditu, eta horietako batzuk, Alemanin tamainuko. Orduan, Euskal Herria baina zertzo baita hundixiagoa, eta jende gehiago bizi dana. Eta gastronomikoki hitzein da, lehenkoan egin gendun oiaskoa, tika masala erara, eta gaurkoan hau, eta, Jaionek hemenenak utzi duena, ez? Bertan, beraien gastronomian bereizten da asko, zerealak eta holan asko erabiltzen dituzte, baina barazki jaldeak die ina handi batean, eta, horra arroza, txitsiri bat ilistak eta espeziak. Espeziak nik hemen aipatu izan dut, hango sukaldariak, antzapakoitzak, omen ditu bere maletatxoa, hainbat eta hainbat espeziekin, eta beraien espezie nasketakin, ez? Jaiona esan duen, garam masala, hor oinarrian kardamomoa, hiltzea, kurkuma eta dauzke, baina gero, bakoitzak nahi dituen espezia botatzea izkio eta bere nasketa egiten du, ez? Eta gero, espeziak esan da, Indiara zertara jun ginen. Ameriketan nola aurkitu zuten? Indiara zijoaztela. Indiara zijoaztelakon. Zertan, espezie bila. Esku bitartu beharren ezkerreta hartu zuen. Uste zuten motzago izango zala hortik, eta hoxe. Bertara juntzien, espezie bila, baina espezieak azkenean daudena daude, hemen, benetako Indian, ez? Eta, esatizu, guk oinazi gara. Euskal Herrian beti izaten duela, lau dauzkagu. Piper mina, piper beltza, eta ezer gutxi gehiago. Eta oinazi gara, Jaion esan da, pixkat gurean sartzen, ez? Baina, bitu, bueltatuz pixkat, oain dela 2 segundu esan dako horrera, ez? Zertara joan zien Indiara, India bila, olako laizterbide bat aurkitu nahian, zeren bila? Espeziak, zergatik oso estimatu zielako. Eta kultura hori nun baten bidean zehar edo denboran zehar bai galdu indeu. Orduan, berreskuratu dezagun. Bai. Hemen egia esan, beti erabili izan die, igual ez hainbeste, ze espezia bila juntzen, piperra hautza eta gehien bat oien bila, askoz gehiago nik uste merkatue zabala zela eta garai hartako ekonomia... Eta galdu indiela horrek, uste duzu gero hemen erabiltzena? Izugarri. Eta nundi dator espeziatan ordaintzea adibidez. Gatza bezain baliotxu izango zen, baina zeuden, nik ez dakit, ez dakit dana, han, garai batetan hemen, gaur egun, beti Indian jan izan dien espezia guztiek erabiltzen ziren. Osa, erabiltzen ziela bai, eta gehien bat, konserva moduan, ez? Zeman zan, konservatzeko, garai batean, eta patzeko... Edo, gozatzeko janari ere, ze azken finen, garai hartan nuan ikene azukrea, eta olako gauzek ere etzien izango, eta... Baina, adoboak gero zapore moduan geratu zaigu, baina beti zer izan da, konservatzeko sistema bat. Osa, aragiak gehien bat txerriak inda ezagutu dugu, baina adobatu edo zer adobatu alda, eta horrekin lortzen zana da, oskailurik eta zegoen garaian, gure janariak eta denbora gehiago irautea galdu gabe, ez? Espeziak hortan ere balio dute. Gatza geneukan, baina espeziakin lortzen gendu gaina sapori ematea. Eta hori, esageratu da, juten masa, gaina pikantera botata, Afrikan behin egon da nago, Ego Afrikan egon ginen, eta denak Jaione erriten zuen. Gozaria pikatu iten zuen. Eguna hola azten zen, da egon ginen, eta gainera, janari guztiak, zerbitzatzen zizkizuten janari guztiak pikatu iten zuten,
Baina gero gainera, mai gainean, 6 saltza jartzen zizkizuten, zein baino zein pikanteagoa. Orduan ja, nik ez da ize jaten nahi naiz. Eta mingaina erreta. Eta mingaina erreta. Eta gero handik bueltatu, eta ongen nintzen 2 aste komunera juten, da... Kontentu. Holan, izerditan komunera juten nintzen bakoitzian. Bueno, gaixoa zu. Bai, hoxeni. Hemen, esan bezala, dilistak egosten jarrita daude kurkuma gaitu diogu eta momentu hontan tapa jarriko digu ur hori ahalik eta gutxien lurruntzeko. Aparra aterako balu, ateratzen dula pixkat, bitxadera batekin, apartatzen edo kentzen joan, eta listo. 15 minututan hau binda dago, superrazkar. Ze geratuko zaigu, ze gau? Gero niko osoa geratuko zaigu dilista, jaina? Baldin eta ze su jartze jozun. Orduan, oain egosten hasten denen jetxingo digu. Su bizitan azkenen lertu iten da, ez? Orduan, ez dugu ez dare pure edo ore bat nahi. Eta ura gero ez dio kendu, geratuko da sopa lodi... Bai, hori da. Eta gehiago, ur zehoze beharko balu, gehitzen joango gea, baina, bueno, lehenengo olaxe utziko deu, esan bezala, egosten hasten denen edo apar hori pixkat kendu, eta 15 minutu hortzen. Oain, ikusteko zuek, hemen daukegu esan bezala olako tamaina baten laurdena, eta ura botako diogu osoa. Baita horrek atatzeko digu ero, ez? Muzilagoa. Muzilagoa, olako mukia deitzea bestakit, bueno. Eta, bai. Baina bai, mukia antzeko bat, olako baba antzeko bat, eta, bueno, hori guk hemen txorienen ja txia hainbat aldiz erabili dugu, eta, bueno, egiten du baita heldu egiten du, horan, egin alditugu, txiarekin izan ditugu budinak, flanak, hartu eta koko esnea gehi gune duen gozagarri bat, eta gero txia hasiak bota, neurrian, eta gero hori hartu eta gogortu egiten zaigu, eta lortzen du olako labetik pasatu gabeko, ez arrautzai gabeko, olako budin bat. Arrautzan ordezko bada. Bai, besterik gabe. Lioan efektu berdina dauke. Baina, bueno, ikusi duzu, bota diogu tamaina katilutxo bat, dela azken finean irinan tamaina, katillo hori gehi propina txiki bat, eskupeko txiki bat. Orduan, ikusi zein den ezberdintasune. Ordutxo bat, ordu terdi behar ditu honako tamaino ontara iristeko. Orduan, hau, bueno, izan da zuek ikusteko, eta hau ingo deuna hauain da birrindu. Aterako diogu, ez da guztiz birrinduko, koxkorrita gelituko zaizkio, baina muzilago hori ingo deu sendotu, bai? Bale. Santiamen baten? Bai. Bueno, Santiamena erlijioak eta aipatuta, bitu hori bitxia da, herrialde laikoa da, baina, bueno, bertan jaio ziren, bueno, batzuk ezaguna badi, hinduismoa, budismoa, gero zintzen batzea, jainismoa eta sikismoa. Ziklismoa? Sikismoa. Ziklismoa, Euskal Herria, jaio zen. Erunen handiak. Bueno, eta 180 hinduak dira, baina, bueno, nik ez detien, herrialde laikoa zala. Han ikuste ikustu eta zuk uste zutan gero Gangesen eta itxe dituzten zeremoniak eta ikusita eta... Txen, segundu bat, orduan, hindua erlijio hori praktikatzen duena da, ez da bertako biztanlea? Hori da. Bai, a ber, bertako biztanlea zer da? Hindua izan alda, naiz eta Indian ez bizi. Indioak dira Indian bizi direna. Ez, hola, namaste. Ete gehiago ez, no maste. Ni kafesnea, mesedez, kafesnea. Bai, hindua, hori da, nik uste hori jentia bakila, ez? Hindua dira, hinduismoa praktikatzen duena, eta indioak dira Indiako biztanleak. Ez John Waynen pelikuletakoak eta horrek ez dira indioak. Hori da, Ameriketako natibuak, estatu batuetakoak, kuikaldekuak, horrek dira indioak. Ez, horrek ez dira indioak, horrek dira natibuak, indioak dira Indiako. Banekin, baina espezifikatzearren. Bueno, eta orduan, hindu hauek Ganges ibaia benetan estimatu daukie? Ganges ibaian salda egiten dute. Ganges ibaia, bueno, bakizu, Indiako ibai luzena 2500 kilometro ditu, baina, bueno, beraientzako ibai sakratu da, nik laguna dauzkat, Indian egon diena, eta Gangesen hurbildu dienak, eta esan didate, eta penetan da, ikusi itxustena, bapateanan, beso batan.
Gangesetik bera. Nahi hoi sentitzet moztea, baino gogorregi itxezait Oso benetan. gogorra. Beraiegan azkena ez, erreiten dute, erreiten dituzte beraien zenitartekoak, ez? Eta horbe badago, nola da, daukasun diruen arabera... Aberastasunan arabera, ez? Aberastasunan arabera, ez? Egurra be horren bestelo izango zu. Bai, edo erregaia kasu hontan, eta, bueno, hori medio izango da. Ondo erretzia, erdizka izan da. Bai, bueno, haizu kulturak eta erlijioa di, eta egia esan gu gureakin baukeun nahikoa. Eta, bera, hemen, ikusten aparra, ateratzen zaion hori baztertzen joango ga poliki-poliki. Eta gauza honetan horia da, kurkuma bota diolako, bestela ez da izaten horia, Ez hainbeste, ez hainbeste, eta usai ere alatxekoa dauke, baina, bueno, behitu. Hemen, barazki, espeziak eta hauek indiakoak izango die super edo oso estimatu, baina guk hemen ere baditu beste hainbat eta hainbat gauza estimatu, tarten masustak, eta bertze kontatzen digun, gure lolik. Hemen gaude aurkezpen txartelik behar ez duen lankidarekin, Arratsaldeon, Loli. Kaixo, Arratsaldeon Jaiene. Zer da gaurko lana edo gaur egin beharreko? Bueno, gaur masustak eta bar kimatu egingo ditugu. Berez kimatzen die ostua dena erortzen zaionean, baina bueno, gu gure baratza behira ze strukturan dagoen, ikusi dut goziak dagora lurra, orduan kimatu egingo ditugu ja, eta ongarri pixka bat botako diogu, eta bueno, lagunduko diogu datorren urtean aber masustak gehiago ematen ditun. Eta ona da orduan kimatzea? Bai, betiro begira nola egiten den. Kimatu behar dire, hori, aulenak txukundu behar da, hau garbitu egin behar da, begira bestela nola nahiko basoa egingo zaigu hemen. Bai. Aulenak, edo gaixo daudenak nola antzeman dezakegu? Zein da moztu barrekoa? Bai, begira, ondo hartzen baldin bauzu landare bat ikusten da. Betiro badago adar bat, adar nagusia edo deitzen dioguna. Orduan, aulak, lehorrak, hau ezertarako ez da. Hau dena, txukundu, kendu, begira, hankaz gora jartzen digun landare guzti hau dena, kendu egingo dugu. Txukun, horria garbitu. Honekin zer da, tomatekin lortzen dena, azken finean elikatze hori ez, adar erdiko edo zurtoin hortan, ardatz hortan konzentratzea? Hori indartzea da, azkenean, hori indartu egin behar destek hauek begira. Honek ez du berez ezertarako balio. Orduan hau dena kendu eta txukun begira. Putskatuak ere badaude, hau dena fuera. Aizu, goraizekin naizea, entzuna dauket goraizeak eta tresneriak eta desinfektatzea ona dela, bai hasieran eta bai ondoren, egia alda hori? Bai, egia da, beti, zenbat eta txukunago egin lana, baina, niretzat nik, garrantzi gehiago du, adibidez, hemen ikusten, zauri bat egiten da landariari, moztun dugun tokian zauria. Nik nahiago du tresna desinfektatu baino, zauri hori itxi zertik hori irekia gelditzen baldin bada, hortikan gaixotasunak sardu egiten dire. Eta zerekin, ukendun bat? Ukendo bat izaten dire, badaude, merkatuan badaude gaur egun resinak eta pasta batzuk, hori etortzen die, zapatan betuna bezala etortzen die, pitin bat eman, itxi, eta horrela ja, listo dago negu guztirako. Orduan, izozteai aurre egiteko eta udaberrian masusta onak izateko, begira, lanak aurreratu behar. Kimatzen, Kimatzen. Eta oso ona omen da, inberrekoa gero udaberrirako edo, bai. Lan bat gehiago, baina beti ikasten. Beti ikasten. Eta ona ikastea. Ados alzaude? Ados, nao, bai, ze ba? Bai. Hau guretzako izango zen gutxikora bera, baina bera... Indian esateko bai, holanda. Indian bai da ez, eta ez da bai. Eta hau da ez. Ados alzaude jaione? Benetan hori, gu daukagunakin da juten gara ara, eta eskatzea ez da gizer da... Oirre. Ez ton nahi, ez zoi gustatzen da, ekarrik egin eta gehiago, eta janari gehiago nahi zu, ez, betetan ahola, eta janari gehiago egin. Hoi reseteatzea da, hoi da, juten zanen bezala erresuma batura edo, eta ez, beste karrileti edo beste zeatik gidatzen eta bapaten. Ez dute inoiz orandik. Egon naiz,
Japonian, berdina da, Japonian, baina txoferra izan dugu beti, eta nik gogoa daukat hartu eta inoiz, sentsazio hori bizitzekoa, laguna dauzkat Inglaterran da, eta Inglaterran sekulen nahi zegoen, egondakoak eta beraiek, eta hasieran hori. Ez egon Inglaterran? Ni bai, ni hon naiz, Postmur. Egon zara? Hau pixkanak hemen trapuzarra jaionei atatzen nahi gara, Sekula hemendik ez talatea, ja Parisen eta Postmur da. Ez, Postmur Göteborg da, zea itxasontzi hartzen dena. Hor, joan izan naiz. Hala. Egon zara, ja. Bai. Ja biharri alde gehiago, zautzeitu. Bueno, trapuzarrak atatzen hemen. Hoi ez da trapuzarra, trapu garbi askoa da. Historiek. Hemen. Sekulatera hemendik, sekula. Ay, ama. Hemos nacido para ver 11. Sí, eta zuk itxezu como 12, baina bueno, hemen. Gure txapati azkarrak jarri deu. Perrexilla, txitxiro garbantzu irina, bikarbonatoa, jarraian gure txia aktibatua eta birrindua, eta aguain. Nasi, Itxoin. Txitxirio irina adina ur. Bai? Aha. Bai, oso likido ez da geratuko hori. Horrek... Pazientzia, lasai. Buelta batzuk eman, ze honek azken finen, naizuk likido dela pentsatu edo iruditu, berriz, ozkaiun pausatzen utziko dugu 10 minutu edo, eta txia hori bere lan egiten joango da, ur hori xurgatzen eta loditzen. Zaizea, meditatzen... Bai, nire burua. Hori ez dago jendea hartute Indiara bera topatzeko ero Indiara juten dienak eta ez da izan. Bueno... Bada, jente bat. Azken finean ikuste hori dela praktikatzen duenak, hinduismoa, olako erligion bat, edo yoga. Praktikatuko zuten lehen. Eta hemen bere burua ez zuten topatu, eta han topatuko dute? Ai, zigor, egitan. Nik uste pixkat... Igual Indiara junzaizulako burua, Pentsakera pixkat... Erpinek pixkat limatu behar diela zeren, eta azken finean, zesaten da, jakinduri baten aurren zein bar da, iturburura joan. Noski. Bueno, eta nun daukazu hontan iturburu hori? Bollywoodten. Guk, txorienen zerbait bererria nahi badu jun, showa, espektakuloa eta nun dago. Hollywood. Bollywood. Bakizu, gure jefia, bikotian lehenguzua, Galder, Gaztelurrutia, Eloio pelikula, Eloio pelikula izan da, Netflixen bota zuten, eta munduan emititu dan toki guztietan lehenengo postuan egon zan. Baina noiz. Noiz. Bueno, pandemia garaian, eta gero, leku guztietan izan zan, lehen postuan egon zan, herrialde guztietan, Indian izan ezik. Eta nik Galderrei esan nion, Galder, urrenguan Eloio bi eroiten baduzu, jarri behar duzu norbait olan tipo Bollywoodan dantzaikenan janari artean, kling, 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 kling. Eta horrekin, arrakazta. Gling, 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 gling. Bai, gling, gling, gling. Bueno, hori, azkenian hori. Eloio pelikula hundia eta hor, ze ondo adiz, gure gizartean olako da. Aukera baldin badukazue, ikusi zazue. Eta bigarren zatia gongo da. Eta alda da, nik kling, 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 nolan gerri moitzen nolan, txak. Hor bazen anuntzio bat gaina Bollywooden inspiratuta edo, ez? Zintzen? Del pita pita del. Bai, ez que ni telebista guzti uste du. Bai, zerbait bat egon zan. Egon zan. Baina, bueno, Bollywood. Hori dala, ustut, ez, Alberto, zuzentuko, no? Baina munduan pelikula gehien egiten dien tokia, ez? Ezaguna Hollywood eta hori die, baina, bueno, han uste dut ateatzen dira pelikulak palakadaka. Urtero, ez da izan bat pelikula eta bueno, asko konsumitzen omen dela bertako zinea Indian. Gustatzen zaie eta badauka jenteak ohitura zinera juteko. Hemen ere ohitura berreskuratzen dugu eta azten garen zinematara eta gero eta gehiago juten, Behar litzateke, baina, gauza handia da. Bakizu ze pasatzen den gaur egun beste plataforma batzu ditula, etxetan mutu gabe. Eta horrek, azken finean, dena bilakaera bat da. Eta gauz guztik bere iraungitze data daukie. Eta zineare hor da, haundie da, baina, bueno, igual bere
Hombre, baina Jaionek... Handitasun hori pasatzen. Ez, baina, konparatu, pelikula bat ikustea egia da, gaur egun etxean dauzkagun telebistak handia direla, soinu ematen dutena eta kalidadea ona dela, oso ona dela, baina, ostra, pantalla handian pelikula bat ikustea, etxean ikustea, naiz eta kriston katxarra izan aldea da. Oraindik oitxurek. Bai, oitxurek. Egia da, hori, etxean zaudenean, gelditzen duzu momentu baten, komunea zoia, eta gozea daukat. Gelditzen duzu, jeikitzen zara, jaten duzu nahi duzuna, venga, ero etxean ikusteko, hortik aratago, lehengo baten adiskide batekin izketan, eta, berak esan zien oso engantzatuta ontzela honako plataforma hauetako batera, eta, telesail batzuk edo ikuste zitula, baina, bizioa ere bihurtzen ari zitzaiola, ohartu zela, edozin tokitara joan demagun honako osasun zentrora, eta itxaroteko momentu hortan, atera, eta bai, azkenen, hori ematen dizu, ez? Eta esan zen, hau oker dijoa, kendu behar naiz, hau... Gantxatuta, erabat, hartuta. Orduan zenbate izan nahi dezun momentun edo ikusteko aukera hori. Eta hori da. Edozein gaiutatik, hau da, telefonotik, tabletatik... Tableta, ordenagailua, telebistan... Dana, gaur egun... Eta hori, guk zenbat aldiz daten, telebistan, ez? Gu... Euskal telebista txikia da, gaina euskera ziten du, eta gaur egun... telebistan normalean, etxeko telebistan normalean, ja zenbat katea euskagu. 30, 40. Zezai zenbat katea euskagu, nolakoen bat, pila bat. Eta gero sarearekin konektatuta baldin badaukagu telebista, eta horrelako zerbait kontratatuta ero, ez dakit izango ditugu, 200. Eta gainera, mundu guztiko aukera daukagu. Gaur egun edozein telebistan, estatu batuetako kateak ikusi aldituzu, herrialde arabiarretakoak eta toki guztietakoak. Eta hizkuntzakin jolastu aldozu, eta eta gero izan diteke ere azken finen olako trampolin bat edo olako salto egiteko aukera bat, hainbat eta hainbat, aktore gaztentzako edo aktore berrintzako. Honek ez zer pentsatu ere eman izaten ari da, edo eman izan dinei kasu hontan, eta da, garai baten zenbat aktore ezagun zeuden. Batzuk eta ospetsuk. Oain gaur egun 1000 daude. Eta da, honako telesail hauei esker edo ez? Txoina, hau vigilatu behar deu. Eta aukera daukauzula zabala. Bai, danetik, eta gaina guztietako, eta gero, segun zer ikusi duzun lehenago, gaina badakite, honi estilo honetako pelikula gustatzen zaizkio, eta adibidez, zer moduz gure badijoa, gure nahiko hartu du beste pixka gehituko nioke, likido xoga gehiago gustatzen zait, orduan. Eta beste 5 minututan inda da, orduan. Gehitu, eta suabe, eta oinatza espeziak, ez? Horrek izango die, frigituta joan dien espeziak. Barazkitxoak prestutzi jot zeren, eta hau kontrolatu behar da ez erretzeko. Oain, joango naiz espeziak gorritzen baino, segundu txiki bat nahikoa da, dena okerra iteko orduan. Espeziekin kontu zibilidea, azkar erretzen dielako. A ber, txintxo, inkaso, hortxe. Vale, 6, listo. Olio pixkat. Guk oliba erabileko, baina bakusen erabiltzen dutela asko olioa. Ziapean. Indian. Artikulu bat irakurtzen da, olio ezberdina dauzkate pila bat, eta asko erabiltzen dutena ziapeana. Dantza frigitzeko talan gauzak eta ondo da. Beste aukera bat. Bai. Ez gaina olioen mundua da, zein da, Frantzian asko erabiltzen zen, zaporik ez gutxio emateko eta matzan ezurren olioa. Bai, bera, gaina gehiago esango nizuke. Horri behatzen aldiote olioa. Hori oso terapeutikoa da. Ez bakarrik sukaldaritzarako, bai, propietate ugari ditu, bai. Bai, baina, jarraitu. Hori da, gaur egun, oin zuek okurretzen mazaizu, eta denda batera jute mazaete olioa eskatzen haizu, parkatu, emango aldiazu matzaren ezurren olioa, bezala? Lortu aldizute. Bai, badao, baina horrere ongoien tamainak, eta bat da, esaten dena, hotzean eskuratutakoa, lehenengo zanpaketan, eta hoi da. Tela marinera. Hola.
Txiribuelta? Txiribuelta. Gora? Txiribuelta. Gu bakizo zinekin iten den, edo hemen txiribuelta Loli. Bueno, oain gaurko Loliren bigarren masterclassa zeren ingurun. Lore Lehorren ingurun. Eta bueno, azterketa gisa, Hau, zela dela. Gisofila paniculata. Wow. Hau. Hori da, estatize edo, bueno, hemen jendiak ezagutzen du siempre viva bezala. Bueno, haizu. Eta hau, adibidez, hau, Bai. Hauek ekualbito variedadeak dira. Beira, ze politak, 3 variedade diferentiak sartu ditugu. Hau ere bai. Eta hau ere bai, beira, ze politia den. Hau da, gehien ikusten dena hemen inguru hontan, ez? Bai, ezagunena hau da, batez ere loratu egiten da. Ez galtzu handirik, baina, bueno, pikin bat loratu egiten da. Bai. Eta zergati daude auspez, buruz bera? Lehortzeko. Zetik, horiek terrenuan genituen, moztu egin ditugu, eta horrela buruz bera aizkarrago lehortzen dielakotz. Eta, bueno, bere puntua ere badu txukuna da, politia dago. Orduan esan genezake azken finen loreari galtzen, usteltzen edo hiltzen utzi gabe, bigarren bizitza bat eman diezaiokela, horrela ez, gure etxeak apaintzeko? Hori da, polliki lehortuko dire, ximelduko dire, eta bueno, neguan zehar, hori, bere puntua daka, politia dago, xo galditzen da horrela. Zema denbora behar izaten du, Lehortzeko hilebete bat, bai, 4-5 aste igual, bai. Eta, bueno, gero egila da kolorerik ez du galtzen, lehortu egiten dire, baina bere kolore hori ez du galtzen, naiz eta lehortu. Kasu hontan, argik ematea badu garrantzirik edo armairuan ilunpetan hobe edo... Ez, hau moztua dago, orduan hau ez dugu ez korriente batian lehortuko, ez ilunetan, ezer, hau baratzan moztu egin ditugu, eta ekarrien ditu, besterik gabe. Ez, beste prozedurarik ez daka honek. Eta behin hilabete hori 5 aste horiek pasatzen direnean, buelta eman diezaio gekegu, olorontzi bat etxoan jarri, kristalezkoan, eta sekula sekolorum. Hombre, sekula sekulorum ez dare, nik itxian urtian behin aldatu egiten ditut, batez ere itxian azkenian hauts hartzen dute, bueno, baino urtebete, bai. Bueno, urtebete txorako gure lorek lehortuta, Loliren eskutik. Elipsikoa. Oso polita. Loli, you are the best. Bueno, espeziak. Hor, txigortzen. Bai. Txigorrekin. Txigortzen, bai. Lipli azten denen, entzun. Lipli. Salto, jaione, ia zein behar dizute. Bai, eragin. Eta baratxuri, pipermina, zuzai, Earra. Nasi, oida, xoabe, baina baratxuri horreke pixkat gorrituin bau. Jaitsi zuen, mesedez? Tipulatxa mozten hasiko gea, eta jarraian gehituko diogu horri. Eta gero tomatea. Eta hauek gero ona barrura. Oida. Bale, izango zen, gure betiko dilistak ingoan itxu moduan, eta ero, itxu jola esaten refrito bat, erolako bat, kipulakin, eszenario, pixa, berakatza, eta gero, errezaldera itxera, eta ero gehitu, baina, estilo indu. Bueno, nik imaginatzen ditut, beraien sukaldaritza programan, esplikatzen, zer den olako baratxuri eta sofrito esaten den hori, esan ez, gure tarka izango litzateke be, sofrito bat. Gure tarka. Tarka? Bale. Ez que, tia, haulamen kristiano. Bai, bakin nonde izazen. Oi, gure mirarik esan zin. Hau, gidoian doa, ja, badakit esan duzen, zer esan du honek, ez? A ber, nik badakit, mirarik esan zen, jaionek egin behar du errezeta bat, ez da, zeizen arraro jarri dion ez dakiz zer, eta galdetu dio, zer dan da? Dilista sopa bat. Oida, ni neonik esan nion, en kristiano, hau eta hau. Hori da, dilista sopa bat, esan hori, eta, hau hemen kristiano. Eta gero, bueno, egon gara, horrek, hortik tiraka, esaldi hortatik tiraka, ea nondi datorren, eta zemen egia da, tokin batera ero gertatu izan, ni bintzak gertatu izan zaitez, hartu eta euskeraz eskatu zerbait, eta hartu eta habla hemen kristiano. Baina, normalien guk hemen, ni bintzat txarto hartuta, ez? Baina esaera hori, bueno, ez da gaur egungoa, hau ja junbar gara denboran atzera, eta hor 8. da 10. mendean artean, hemen, bueno, peninsular, Iberiar peninsulan parkatu,
hiru hezkuntzatan hitz egiten zen. Bueno, gehiagotan, baina nagusi ziren arabierra, gero latina o kristau erderaz hitz egingo zuten, eta gero judua zeuden, ez? Hebreoa esan dezagun, ez? Eta, bueno, lurraldeko toki handi batean arabiarrez hitz egiten zen, gero juduak hebreoz hitz egingo zuten, eta espainolek, kristauek espainolez hitz egiten zuten. Kristauek espainolez hitz egiten. Eta hortik esan da, hablamen kristiano. Zide denean ulertzen da, hablamen kristiano. Hori zeolako onartue? Hori espainolez. Espainolez hitz egiteko beraiei, eta aina gero juten basa Espainiar hizkuntzako da, Real Akademiara hor jartzen du, hablamen kristiano nahi duela esan, espainolez hitz egitea. Nik uste nula, Alaitz eta Maiderren abesti hori zela, hablamen kristiano. Ez zaten diguten, ez dator hortik? Ez dator hortik, ez dator. Gero, Alaitz eta Maiderrek hartu inzuten. Bueno, igual, hainbat eta hainbat aldiz entzundakoak izango zien beraieke. Bai, seguruenik. Bueno. Alaitz eta Maider, zuk hori zautu zu? Noski baietz. Ez dakik, gaztetxoa. Zuk Alaitz eta Maider egon zienen, bere puri-purian egon zienen, izango zen itun, ama... Geixore, izango nitu, baina beraien aurretik bazoden beste olako bikote, irukote esango nuke handi bat, eta ziren Maixa eta Ixerda Garbine. Eta gozategi ere horren ontzan, horren zien talde batzuk, ibiltze zituztela... Potentek. Berbenetako hori, baina soinuarekin, zan popa azkenean soinua sartuta, eta Maixa eta Ixerda, lehenko gozategi uste, gero Maixa eta Ixerda etorri ziren, eta ero, Alaitz eta Maiderrekin, ni gaina goratzen naiz, lehenengo esan ziana izan zen, Pablo Zubizarreta, kuadriakoa. Gaina, aurreneko aldian, Zarautzen euskal jaia zen, eta berai jotzen ziten da, kuadriako batek, jara, jun behar dugu, superrona, parrandarako superrona, eta orduan zen, txampon baten truke, famatua, eta hori irratian, egun baten bai, eta urrengo egunean ere entzuten zen. Bueno, eta taberna askotan, eta bai, egiesan, izugarrizko arrakasta izan zen, ze egiesan erritmoa handia zuen, Eta ahotsak ere, doinu berezikoak, eta... Astebukaera guztitan joten zuten. Astebukaera guztitan, Alaitz eta Maider, etzan egan bezala, egan zegoen asteburu guztitan, 3 aldiz. Txoin, eta sorotan bele? Kontuz, sorotan berre behizan zen. Kontuz. Hor, rekorra egan edauka seguru asko batik. Gulen egan nun, hainbat herritan, da han egoten ginen. Eta Jose Luanaiak. Eta... Akelarre. Eta... Akelarreia horre ni akelarre pixkat gutxio junez, akelarren kontzertuta dela izan beste jun. Ez da, gaztea xamarrapatu ninen hor. Alaitz eta Maiderrekin eta bai, eta parranda derra botatakoa bereien hori ze basan, holan. Dantza egitera bultzatzen zintuen musika estiloa, eta... Hor garitzen dute, pero 2004an banatu ziren hauek, 2004an banatu ziren, gero horatzen ez 2006an Oiartzunen nintzen kilometroak erako hor batu ziela, abesti egiteko kilometroak erako, baina oin Alaitz hor dabil, amak taldearekin, eta, Maider txorienen izan gendun, da Maider bakarka dabil, eta hor garitzen dute, oindik, gerra ematen. Gerra, nik uste gu gozatzen, ez? Alde hortatik edo, bai. Musika, eta jente alaitzen, eta hori, belarriak eta gozatzen. Hori da. Errezeta. Hemen, errezeta ikusi bezala, ikusi duzu, espeziak txigortu ditu, bota ditu baratxurie, jengibrea eta honako pipermina, jarraian gehitu diogu, zer gehitu diogu, tipulatxa eta ondoren tomatea. Pixkat, 2 minutu utzi hemen erregosten eta dilistei edo lentejai, dalari gehituko diogu. Eta jarraian gurin pixkat eta zerbitzatzea falta, beste iketzaio falta baino guen, txapatiak ingo ditu, Orduan utzi honi beste 2 minutu ematen, ongi ahortu arte, eta seituan gara txapatiak iten. Kontxo gero... Gatzez, nola daun probatu behar nuen? Hori ondoren, honea sartutakon, orduan, ahortu da edo murriztu da, orduan, momentu hontan, barrura sartuko deu. Taka! Ni probatu duen pixkat, eta pikantea dauka, baina nik uste gehiago jengibrean indarra eta boterea daukala horrek. Nasi?
Eta hemen ogia egiten, ogia, taloak, ero egiten nahi gara. Opila. Utziko de olako txia eta txitxiri edo garbantzu opila. Hemen, aztu gabe, gurin zati bat botako deu, Eta, bueno, zuek etxen baldin badaukezue gia, gi. Azken finen hori ere gurina... Legunean erabilen gendun gia, eta azkenean, bueno, ez dakizuen entzako, erakusi esen duten endako, gia izango zen. Gurina usten duzue pausatzen, bueno, Maria bainuan egiten da, normalean suabe, eta egiten dana da, koipea gora egiten da, gaineko bitza kendu, eta koipe hori erabili, gainean geratzen dana, azpian suero bat geratuko zen, gurinana, hori ez da erabiltzen, eta gurin hori klarifikatuta o garbituta izango zen gia. Eta hori etxean egitea baduzu, Hori garbinen larreak ergutzi. Buelta batzuk eman mesedez. Bai. Eta, bueno, hemen poliki, bueno, gure opila iten doa. Zugabe, ero zuarekin jaio? Zugabe, nik uste gainekoan, bai, azken finen jal, desio genuen loditasun hori badauke, ez dakit zuri urtsua gustatzen zaizun, netzako mintzat. Orduan. Gatzez da probatu oso? Oain, banua, probatu. Eskerrik asko. Loli, ez dakigu lolik zer nolako gazi puntua josu, hainbeste? Soso dau, jaione. Aia, nola ongoa bat soso hainbesteko espeziak sartuta, zigor, mesedez. Soso gatzaldeti bakarrik. Ziur, bai. Ziur. Ja, galdu naiz. Hemen, guain azalduko dizuegu nola iten den opiltxo hau. Olio txantxa txiki bat. Hau listo. Erdira. Erra dago, Bai. Oso goxuak. Erzeta hau, Jarraian, etxean apa. Ba, ikusi, hartzen deu. Hau, ozkaiutik atea deu, eta indeu olako sardeska batekin buelta batzuk eman, berriz ere dena biltzeko edo olako homogeneo bihurtzeko berriz. Orduan. Sartaia, bizi, suabe, erdi mailan. Hone dauke, batetiko 19, eta gero dauke busta, bueno, badaukegu 12. Erdira. Borrantzalitxo bat. Nola, pankekeak ingo nitu moduan. Hori da. Ero krep lodi batzuk esan dezagun, ez? Eta guain ingo deuna da forma eman. Borobiltzen edo, azken finen, zabaltzen, esango deu ongi itxeko, Zeren zenbat eta lodiago, ordun da txia hori gelditzen da, azken finen testura nahiko mukiantzekoa, esango genuke, orduan ongi zabaldu ongi itxeko. Vale. Muzilagoa hori da azken finen, ez da beste zerengatik. Eta oin txiara junda jaione, ni baino gehiago dakizula. Jendeako saltzeko hartzen du, eta hau beti komeni da beratzia, uretan erosartzea, muzilago hori ateratzia. Alde batetik. Jendean edo esan, bere hortan hartu, eta igual koiaraka bat hartzen duela. Nik uste gaur egun informazioa ondigoa da hola, garai baten edo hasi zenen hau, honen moda hasi zenen gutxio. Zola, orduan, alde batetik, bai, komeni da, hidratatzea edo esan deuna aktibatzea. Eta beste batetik, bai hau eta bai lino, komeni da lehenengo txikitzea eta gero aktibatzea. Eotzea, birrindu. Bai, zergatik hauek egia esan barrun azten dijoaz, baino bere horretan, estetan, beti azken esteak ez die odi firmeak esan dezakegu, ez? Baditu olako, bueno, odi horiek. Bitarteak ero geratu aldiena, ero ez dila holan, azero inosia lego tubo garbi bat olan, Hori da, eta bitarteetan gelditzen baldin bada, pilatu, divertikuloak esaten dena gerta daiteke, eta adibidez zeakin ere berdin, hauek ez diazten, baino piperran hazi. Hori divertigarria ez da. Divertikulitis eragin dezake. Hemen, behin, hasten denen sendotzen, ikusten duzue, buelta emango genioke, nahiko, pazintzi pixkat, sartu, txapa, buelta. Eta, bueno, itxia besterik ez zaio gelditzen. Bota diogu gurina, oain, martorriak txikitu, eta katilutxo bakoitzean zerbitzan detzen deunen martorri pixkatekin edo apainuko deu, ondoan jarriko deu olako opilau, eta, bueno, jate besterik ez da falta, beraz, loliri abisatu mesedez, eta guazen maira. Sopa eta atatzen maiete jaiune. Eta hotza bada, edo zer jandari, Kafia ere bai, ez egor. Kafia ere hotza baldin badago. Une toki batera, eta kafesne bat eskatu. Eta zeitun eran alba oso... Buah. Zego xua. Bai, niretzako bai. Oso ona. Listo. Zer da holan pixkat holan, Jengibrean, ikuste hor. Bai, hori da. Bueno. Hiperminalen probatu eta ez egon nahi. Niko,
Jengibre dauka. Zaporea Jengibre hau neguko katarro ondoko eta ona da, ez? oso. Venga, ba, Dioten, ez? guazen. Ez ona, gustatu zait, benetan. Oso goxua. En cristiano, indiz edo euskeraz, dilista zopa. Eta hau, goxua dago. Bai, Hori ez da, hori da ez. Bai. Ah! Hau goxua dago. Hemen goxua dago. Egin kasuneri. Eta zuek, bueno, gaur, bukatu da gaurkoak, eta hurrengoan, gehiago. bai. Ondo izan? Biarrarte.